Ni segurazki adinagatik zu baino lehen. Nik lehenengo aldiz, orain dela 20 urte. 1988 urtean. Hori izan zen lehenengo alarde barnean parte hartzea. Ni 2012an. Lehenengo DBH nengoenean orain dela 6 urte. Gogorra, xamurra, beste batzuetan, oso hunkigarria, oso tristea, esperantza handizkoa, baino oso nekagarria ere bai. Ni, atera nintzen nire kuadrillako bi lagunekin, eta gogoratzen dudana da, hain alde nengoen gauza batean por fin parte hartu nuela eta oso pozik egon nintzela ateratzeaz eta pozik lagunekin konpartitu ahal izateaz eta oso hunkigarria eta oso pozik. Alardea berak. Nere etxean, nere familian asko bizitu izan dugu alardea, ni beti. Jaiotzetikan, txikitatik, asko bizitu izan da samartzialak, alardea, amak asko maite izan du beti. Eta guri hori transmititu digu. Eta horrekin batera ere nola transmititu digun pertsona askiak erala. Eta gure esku duguna egin dezakegula, festan ere bai, ideia hori sortu zenean eta posibilitate hori sortu zenean, dudarik gabe, ni pertsona hiritar bezala alardea maite nuen aldetikan, hor barnean ere parte hartu nahi nuen musika joz edo zaldian, edo suertatzen zen eta nahi nuen moduan. Ni txikitatik, familian beti ikusia izan nuen mistoa, eta nire lagunekin ere suerte handia zen denak ziren baita ere mistoak, eta egia esan, suertatu zen horrela, esan genuen ateratzen gara, ez genuen ez da asko pentsatu erabakia eta nahi genuen parte hartu, eta atera ginen, etzen asko pentsatu gabe gure eskubideak borrokatuz eta aurrera. Guzti horiekin. Bai gurasoekin, bai ahizparekin, bai lagunekin, lagun berriekin, eta guzti horiekin. Ni kuadrilla osoakin, eta aita ere ateratzen zen lehenengo momentutik, eta azken urteetan atera dira baita ere ama eta nahia, asike familia eta lagunekin. Sorte handia daukagu alde horretatik, nik uste dut. Hori familian ere konpartitzeko. Asko. Bai zorionezkoak eta bai tristeak. Ni oso hunkitu ninduen momentu bat izan zen, nire amona eta jona bizi ziren justo eskoleta kalean, Junkal Elizaren hor gertu parean, eta ni 98an Zalditiriko kantinera atera nintzen, lehenengo alardea zen, ibilbidea oso gogorra izan zen, hala ere, nik gozatu egin nuen, horretako gaitasuna lortu genuelako, baina gogorra izan zen ibilbidea araino iristea, eta malda hori jatsi beti, niretzako alardea momentu hortan oso berezia izaten da, baina justu urte hartan, hunkigarria izan zen oso, Elizaren jatxiera hori, bereziki, nire atxona eta amonaren parez jatxi behar nuela, eta gainera ikusi nituen haien begiak, eta oso mozenatu egiten naiz errandikan, arrotasun handiarekin. Ni, egia esan urte guztiek dute zerbait hunkigarria, baina hola momentuak, ez dakit, kale nagusia ni beti pasatzen dut oso hunkituta, eta agian kale nagusia bukatzen dugunean beti kuadrillekoak joaten gara filan, eta iristen gara San Juanera eta beti ematen dugu besarkada bat, eta igual denak negarrez, eta hori da oso
oso hunkigarria beti. Eta baita ere lehen urtean izan zela kriston hori zaparrada egin zuela, eta izan zen, kadena guzia jaitsi eta gero Moskura denak saltoka, superpolita, euritan dantzan. Euritan dantzan ginen dena pozez zoratzen, oso polita izan zen. Lehen urtea oso polita. Bueno, eta urtero arrankada da, nik momentu honetan, edo azkeneko urteetan, erredoblea jotzen ateratzen ez danborradan, eta arrankada da, bueno, ez? Gure gain dagoen beste zerbaiten emozio, bueno, ez dakit, unkigarria da oso, niretzako arrankara oso berezia da. Bueno, helburua ez da bete, oraindik, zoritxarrez eta lotxaz, esaten dut hori, hiritar bezala, 20 urte pasa dira eta helburua ez da bete. Noski aldatu direla gauzak, zorionez, baino ez da nahikoa aldatu. Hombre, adin guztiek badute errealitatea sumatzeko, ez, bere ikuspuntua, noski, baino nik uste dut oso gauza pertsonala izan daitekela, bakoitzak adaptaziorako edo egokitzerako daukan gaitasunaren alde horretatik. Eta hori historian zehar ikusi den gauza bat, ez? Gizakiok historian zehar aldaketa guztiei batzuk aurre egiten diogu egokitzapen handiagoarekin, eta beste batzuk denbora gehiago behar dute. Eta noski, eta nik horreztu dudarik, ez dakit nahikarik zer esango du horri buruz, baina eraldaketa guztietan edo egokitzapen guztietan hiritarrek badugu zer esan handia, baina noski hiritarren ongizatea bermatu behar duten autoritateek badute hor zer ikusi handia eta ardura handia. Eta hemen ez dute ardura horrekin jokatu. Eta nik hori argi eta garbi daukat, ea norbait balorea duen eta azkenian zentzudunez bere lan egiten duenean, orduan, azkenian lortuko dugu benetan egokitzapen egokia. Bueno, ni baino gazteago naiz. Bai, dexente. Eta iruditzen zait, gazteok dugula errexago, askoz errexago ateratzeko eta bai izan behar dugula kontzientzia eta nik behintzat dut mirespena ateratzen dute lehenengo pertsonekiko eta jakin behar dugula ze gertatu zen eta zergatik gauden hor eta ez utzi borroka. Zeren bestela agian orain ja dago normalizatuagoa eta ez dut hainbeste baloratzen edo ez dugu hainbeste baloratzen, baino baloratu behar dugu eta mirestu behar ditugu balore hori izan zuten pertsonak, ikusten. Bai, eta horren arira nahikarik esan du ez, jakin behar dugu zer gertatu den, ezin dugu astu estatu kolpe bat izan zela. 1987an estatu kolpe bat egon zen, 29an adostu zen baietz, emakumea sartuko ziela, eta adostu zen estatu nagusiek, alkateak eta generalen aldetikan. Eta hor, mando batzuk estatu kolpe bat jo zuten, eta ez zuten hiritartasunaren, hiritarren autoritaren aldetikan etzan bere, adostutakoa bermatu. Eta hor, gaizki jokatu zuten, eta hemen gaude, ez? Eta nola bizitzen dugun, nahikarik esaten duen bezala, nik uste gaur egun gazteek errexagoa dago alardean parte hartzea. Hori ez dago dudarik, ez da? Baina, orandikan beldurra handia daude, intxeguritate handiak, eta lehen esan dugun bezala, nik uste norberak ez da dina asunta, nik uste norberaren pertsonalitatearekin bat dagoen gaitasun, beldur, emozioi aurre egiteko gaitasun horrekin, nik uste dut. Zoriontsu, bere helburua betez, eta noski beste hiri eta herri gehienetan gertatzen den bezala, festa bateratu batekin, eta hiritar guztiak pozik bertan. Bai, hori xe. Pozik bakarra, alarde bakarra, parekidea, publikoa, eta zoriontxua. Eta hiritar guztiak hiritar diren aldetik, ez emakume edo gizon, baizik eta hiritar diren aldetik, festan parte hartu nahi badute, nahi duten bezala parte hartzeko unea izatea.